guztioi, eta mila esker hona etortzeagatik. Nire lehenengo hitzak eskerrak emateko hitzak dira. Egiten dezuten lan ikaragarriagatik, egiten dezuten lan militanteagatik, eta lan guzti horiek beste lan batzuekin batera, eraman gaituzten tokira, fase historiko honetan. Hemen aipatu da, baina komeni da, beti ere errepikatzea, batzuk anzdurarako joera handia daukatelako, gehien bat komunikabide jakin batean. Hemen gaur, Bizkaian, bere konferentzia municipalista egiten duena Euskal Herria bildu da. Euskal Herriko indar municipalista lehena eta Euskal Herri osoa kontuan hartuz indar politiko lehena. Hori da gaur, hemen biltzen garen militanteak osatzen dugun komunitate politiko eta nazionala. Euskal Herriko indar politikorik bozkatuena ordezkatzen du Ezker Independentista. Eta hori apaltasun guztiarekin esaten dugu, guretzat hori ardura gehitu bat besterik ez delako, naziogintzan eta ezkerreko ikuspuntu batetik, jendearen gero eta babes gehiago lortzeak ardura gehitu egiten dituelako. Eta beraz, gainera, gu oso ongi dakigu, boto guzti horiek, babes guzti horiek, herritarren laguntza guzti horiek, ez direla gureak. Guk ez dugu uste alderdiak eta mugimenduak patrimonio bezala hartu dezaketela botoak. Botoak etortzen dira, konfiantza egiten duelako herriak proiektu batekin. Eta horrek ardura termino politikoetan nolabait ere handitu egiten du eta baita ere barne antolakuntzaren inguruan handitu egiten du. Jendeak konfiantza ematen digulako eta guk konfiantza hori erantzun behar digulako. Eta beraz, Ezker Anitz beti ere guretzat funtsezkoa den gauza bategatik. Guk askotan aipatzen dugu politika konbentzionaletik haratago geran mugimendu bat garela, eta horrek badu besteak beste guretzat oso importantea den ezaugarri bat. Nik bihotzez eskertu nahi dut urte luze hauetan, indar municipalistak ero udaletan, ero beste instituzioetan lan eskerga egin duten militante guztiei, eta ez hori bakarrik, gehien bat guretzat bandera den gauza bat etengabean frogatzeagatik, beste batzuk ez dakaten bandera. Guk urte luze hauetan korrupzio kasurik zero eukidugun mugimendu politiko abertzale eta ezkerrekoa gera. Herriak babesa ematen digu, beste batzoi ere, baina guri babesa handia ematen digu, eta gu babes horrekin politika egiten dugu, herri politika egiten dugu, herrigintza egiten dugu, lidergoa hartzen dugu. Ez gu bakarrik, beste batzuekin ere, baina gehien bat bagera lidergoa hartzen duen mugimendu politiko bat. Nik uste dut argi dagoela Ezker Independentistak bere kudeaketa municipalean lidergoa hartzen du hainbat eta hainbat esparrutan. Gu lidergoa hartzen dugu eskubide sozialen babesean. Gu lidergoa hartzen dugu zaintzan, edo hezkuntzan, edo transizio energetikoan. Segurazki ez ditugu gauza guztiak ongi egiten, baina vanguardiako lana egiten dugu, lidergo lana egiten dugu, eredugarria den lana egiten dugu. Eta horretan, eta segurazki horregaitik, baita ere, herriak babestu egiten gaitu. Guk gauzak beste erabatetara egiten ditugulako, hori delako gure estilo propioa, EH Bildu style. Guk jendearekin egiten dugu eta jendearekin gobernatu egiten dugu. Lidergo hartzen dugu ere bai gobernantza ereduan, hainbat eta hainbat tokitan beste indar politiko batzuekin akordioak ditugu gobernatzeko. Eta horrek esan nahi du, gurea ez dela nolabaiteko propaganda egiteko mugimendu bat, baizik eta esaten duna egin eta egiten duna esaten duen hori. Gobernu kooperatiboen aldeko apustuak egiten ditugu, eta hainbat tokitan, beste indar askorekin gobernatu egiten dugu. Horretan ere lidergoa hartzen dugu.
Orain, abagodune historiko konkretu honetan, gauza asko tokatuko zaizkigu egitea baita ere. Eta hemen badago esateko, bukatzeko nire interbentzioa gauza bat. Momentua heldu da gure libertate nazionalaren inguruko eztabaida berriz ere mahai gainean jartzeko. Momentu historikoa heldu da baita ere, arazo nazionalari irtenbide demokratiko bat emateko. Eta gure ustez, ez bakarrik Espainiar Estatuan, baizik eta Espainiar Estatuan eta Estatu frantsesean, gauza bat badago pozgarria. Orain arte aipatu dugu zelana egiten dugun instituzioetan, ze herri babesarekin ari gera egiten politika hori. Orain, Espainiar Estatuan zein Frantziar Estatuan arazo nazionalaren inguruko eztabaida piztua da. Piztua da Lapurdi, Baxe, Nafarroa eta Siberoan, elkartearen inguruko eztabaida hori, nolabait ere momentu honetan bilakaera bat duenez, badaudelako sektore abertzale eta ezkerrekoak pentsatzen dutena salto bat eman behar dela instituzionalizazio mailan 3 herrialde horietan. Eta badago aukera bat, zen eta Estatu frantsesean ere bere konstituzioaren inguruko hausnarketa bat egiten ari dira, ze zentzutan gehienbat Kanakiar herriarentzat eta Korsikako herriarentzat beste ibil molde bat bilatzen ari direlako. Eta euskaldunak, Lapurdi, Baxe, Nafarroa eta Siberoan, hori profitatu behar dugu. Baina zer esanik ez Espainiar Estatuari dagokionez. Espainiar Estatuan irekiko da eztabaida hori. Guk badakizue aspaldidanik planteatu genuela eta gobernu hau, PSOE eta Sumar, kasu honetan, eraikitako gobernu honi aukera leioa deitu geniola. Lo llamamos un gobierno de ventana de oportunidad. Y cuando se produjo la moción de censura, nosotros le instamos a gobiernos que dicen que quieren hacer las cosas de manera diferente a hacer frente a 3 grandes retos: a que se aplicara una política penitenciaria ordinaria, a que se hicieran políticas económicas y sociales a favor de las grandes mayorías y a que se le diera una solución democrática, a los problemas nacionales y se aceptara la plurinacionalidad del Estado. Zergaitik esaten dut gaur hau konferentzia municipalista batean. Gure historia gogoratu behar dugulako. Gure historian alkatetzak, alkateek eta udalek sekulako pisu auki dute gure libertate nazionalaren defentsan. Beti historikoki gure udalek lidergo hartu dute beste instituzio batzuekin batera gure askatasuna aldarrikatzeko, gure aberri askatasuna aldarrikatzeko. Horrela izan zen 31ean, estatutoa, Lizarrako estatutoa ezagun bezala izan zen estatutoaren inguruan, udalek bozkatu zutelako. Horrela izan zen 76ean, Jose Luis Elkoro buru zeukatela Bergaran, Hego Euskal Herriko hainbat eta hainbat alkate eta udal bildu zirenean, berriz ere Euskal Herriaren askatasuna defendatzeko. Horrela izan zen udalbiltza sortu genuenean, Euskal Herri osoko instituzione nazionala. Beraz, honekin esan nahi dut, Euskal Herrian eta Euskal Herriaren historian, udalek ez dute bakarri jokatu paper bat, nolabait ere herriek eta herritarrek dituzten egunerokotasunaren arazoi aurre egiteko. Ez, Euskal Herrian, alkateek eta udalek beti eduki dute pisu politiko espezifiko eta oso handi bat Euskal Herriaren askatasunaren defensan. En la historia de nuestro país, el municipalismo no solo ha sido un espacio en el que los ayuntamientos, los alcaldes y las alcaldesas han hecho frente a los problemas diarios de la gente de nuestro país. El municipalismo en nuestro país ha tenido un evidente contenido político y un peso específico en la defensa de la libertad nacional del pueblo vasco. Hay ejemplos que lo certifican. El Estatuto de Estella se votó en los ayuntamientos. En el año 76, en Vergara, los ayuntamientos del sur del país proclamaron la restauración foral plena, la soberanía del país. Fueron ayuntamientos del conjunto del sur del país. Construimos una institución nacional de carácter municipal. El Elkargo en Ipar Euskal Herria se asienta sobre todo sobre una base municipal. Son los ayuntamientos los que nombran los representantes. Por lo tanto, con esto lo que queremos decir es,
El municipalismo en esta fase histórica tiene que volver a recuperar su protagonismo político en la defensa de la libertad nacional de nuestro país. Y eso es lo que vamos a plantear. Beraz, lagunak, gure estatus nazionalean urratsa egiteko, eztabaida pizteko, eztabaida sustatzeko garai historiko batean gaude. Eztabaida hori ireki egingo da. Ireki egingo dugu, halabeharrez. Baditugu eta aukiko ditugu zailtasunak horretarako. Ikusiko dugu bihar ze gertatzen dan Kataluniako hauteskundeetan, eta bide batez Eskerra Republikanako lagunari ongi etorria egin nahi diot konferentzia honetara. Baina ez eduki inongo zalantzarik. 3 esparrutan aurrera egiteko eskatu genion ustez aurrerakoia den gobernu hori Estatu Espainolean. Bitan egon dira urrats batzuk, ez nahikoak. Baina horren 3. sartu behar gera. Eta 3. horretan askatasun nazionalari buruz, gure estatus nazionalari buruz hitz egin behar dugu. Eta horretan gonbidapen bat egin nahi dizuet. Euskal municipalismoak horretan eztabaida sustatu, eztabaida bultzatu, eztabaidari bide egin eta herritarren parte hartzea ziurtatu behar dute. Ez delako komisio batean egingo den eztabaida bat, herri eztabaida bat egin nahi dugulako. Eukiko ditu bere esparru instituzionalak, parlamentuetan eta bar, baina guk herri eta herri nahiari bide ematen dion municipalismo abertzale eta aurrerakoi bat nahi dugu. Guk konbentzituta gaude hori egiten baldin badugu. Herri honetan urrats kualitatiboak emango ditugula nazio ikuspegitik. Eta herri honek bere kanpamento basea igo egingo dula. Gailurrerako bide horretan, errepublikaren bide horretan beste urrats bat emango dugula. Eta zentzu horretan konfiantza guztiarekin gaude. Oso importantea da ulertzea momentu historiko hau. Momentu historiko honetan arazo nazionalak protagonismo berezi hartuko du. Eta urrats nazionalak emateko aukera izango dugu. El municipalismo de este país tiene que ser consciente de que en esta fase histórica nos va a tocar jugar un papel protagonista en la defensa de la libertad nacional del pueblo vasco, en la defensa de la creación de nuevo estatus nacional para este pueblo, en la defensa de subir el campamento base en ese camino que nos tiene que conducir un día a la República Vasca de iguales. Y el municipalismo tiene que garantizar que este debate no es un debate que se hace solo en alguna institución o en algunas instituciones, sino que se hace con carácter general y que se hace también en nuestros ayuntamientos y nuestros pueblos, dándole voz a la gente y dándole soluciones y caminos para que la gente se pueda expresar. Estoy absolutamente seguro de que el municipalismo vasco va a volver a escribir también en este espacio, también en el área de la defensa de nuestra libertad nacional, otra vez un papel que algún día aparecerá en los libros de historia. Ziur nago hori gertatuko dela, eta gu guztion artean beste batzuekin batera hori ziurtatuko dugula. Beraz, lagunak, animo, altajo eta beti bezala gora Euskal Herria eskatuta. Bueno, Arnaldok esan duen bezala, ongi dakigu udalak direla herritik eta herriarengatik hurbilen dauden instituzioak eta politika eraldatzaileak garatu eta etorkizuneko Euskal Errepublika eraikitzeko ezinbesteko tresna direla ere. Gurea herri proiektua delako